Jokin Lizeaga mirari baten istorioa eta mirari hori, istorio hori kontatuko dizuegu hasi eta buka, 3. urteurrena aste honetan bertan beteta. Ikus ditzagun orain dela 3 urte, hain zuzen ere 2018ko apirilaren 7an gertatu baitzen hau, orain dela 3 urte gaur eguneko albistegietan ikusi genituen irudiak, ikusi genituen berriak, Cabralesen, Asturiasen, hemendi maratoi eder bat izan behar zen, eta halako batean infernu bihurtu zen, bertako protagonista izan zen, gaur hemen izango dugun Jokin Lizeaga, mendi korrikalari haundia, eta egun hartan favoritoa zena, Xabier? Bai, alaxe da, 40 kilometroko lasterketa, erdibidean gertatu zitzaion istripu hori, eta hortxe ikusi dugu, zulotik atera zuten unea. Eta hementxe da bera gurekin, Jokin Lizeaga aipatu bezala mendi korrikalari haundia da, atzo, bete ziren 3 urte, Asturiasen mendi maratoian 14 metroko zulo batera erori zela, ia 3 ordu pasazituen zulo horretan eta bizirik atera zuten. Bertatik ikusi duzuen bezala. Berak esana da miraria izan zela, atzo berriz jaio zela ere atzoko egunean hori esaten du. Nola dago orain? Galdetuko diogu. Gurean da Jokin Lizeaga. Kaixo, Jokin. Leon. Arratsaldeon. Jokin, arratsaldeon, dongi etorri. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Zuei, deitzatik. Beno, atzoko eguna berezia da zuretzat, berezia edo nola esango genuke, zer da atzoko eguna zuretzat? Apirilan 7, azken 3 urtetan ospatu egiten dut, egia esan, egun gogorra izan zen, orain dela 3 urtekoa, baina geroztik urteurren berezi bat, eta abuztuak 15 jaio nintzen, baina apirilaren 7 ere berdin ospatze dut. Oraindik ere zirrara eragiten dizu, urduritasuna, barrua mugitzen dizu, egunak? Bai, egunak eta edozein oroitzapenek, ez da, egunero sentitu arazte dizkit, erorketaren mamu edo sentipenak, pixka bat alturak hartzeak edo pixka bat gailur bat gerturatzeak, ekartze dizkit, oroitzapen txarrak eta onak aldi berean, ez da. Zorte txarreko eguna izan zen, baina aldi berean mirari gertatu zen, ez da, eta hemen gaude eta pozik gaude. Bai, ez da, zeuk esan duzu zorte txarra eta zorte ona ere bai, edo ona eta txarra elkarren ondoan, bizitza eta heriotza alden genion bezala, edabideetan eta albistegietan notizia aipatua eta azpimarragarria izan zen. Gertatu zitzaizuna? Bai, batetik gertatutakoa ohikoa ez delako, ez da. Agian Himalaian eta heriotzak eta istripuak oso ohikoak dira, baina mendi lasterketetan olako arriskurik ez luke egon behar, eta berezitasun horrek eta bestetik agian korrikalari ezaguna, lehen zijoan korrikalari izateak eman zion, ez da, ospea edo burrunda, ez da, eta bai Euskal Herriko kazetariek eta bai estatukoak edo kanpokoak ere eman zioten sona, ez da, pixka bat notiziari. Beno, Jokin, hasieratik hasiko gara kontatzen zer gertatu zitzaizun, nola izan zen guztia. Dena den hori egin aurretik, ikus dezagun lasterketa horri ekin aurretik, pare bat egun aurretik zu nola zeunden? Ze sentsazio zenituen, zer espero zenuen lasterketa horretatik, hauetxek lasterketa hori baino aurreko egunetako irudiak. El objetivo es llegar a comer entero, poder cuidar a los hijos en el parque a la tarde y si consigo eso pues me habrá ido bien. Si llego jodido y ya ni cuido los niños ni como, pues habrá sido un mal día, pero bueno, espero pasármelo bien, que disfrutáis todos vosotros y que volváis el próximo año. Eguna txarra izango zela Jokin nork esan behar zizun? Hor erdi brometan arituko zinen agian, baina behira. Sinesgaitza dirudi, ez da, bezperan briefingean edo lasterketaren informazioa ematen den gunean edo favoriteok edo hitz egite dugu, eta helburua bai izaten da beti, ahalik eta errendimendu hoberen ematea, baina nik argi daukat, ez da, mendi lasterketak irabaztea baino gauz gehiago direla, eta ondo pasatzea direla, ez da, helburu nagusi, eta ondo pasatze horren barne, batipat ondo bukatzea da, ez da, minik hartu gabe, eta ondorengo 3. zatia, edo rugbian aipatzen den 3. zati hori gozatzeko almenez iristea, ez da. Aipatzen nuen, ez da, helburua familiakin parkean edo bazkaltzea iristea zela, eta
ez dakit ematen du prestatua zegola itzaldia, baino ez nuen lortu, ezta? Beraz, egun ona beharrean, egun txarra izan zen, oso txarra. Baina, bueno, gauza onak ere atera ditugu, bertatik, eta aurrera egin behar. Jokin, 2008ko apirilak 7, 40 kilometroko lasterketa Asturias, Cabrales, ongi zindua zen? Lehen postuan zindua zen? Eta? Bai, irabaziko nuela ere asimilatua neukan, gutxi gora bera, karrera erdi arte edo nahiko lasai ez dut esango, azkar jun behar da, lehenengoekin juteko, baina, bueno, indarrak erdi gordetan neuzkan, burua hartu... Bigarrenari tarte handiarekin. Bai, bigarrenari hor rebenton edo igotzen da, lasterketa erdian edo, 1000 metroko desnibela 2 kilometroko luzeran, ez da, agian igoera oso gogorra, munduko kilometrorik vertikalik gogorrena edo dirizaiona, eta han batera hasi ginen, lehenengoa eta Zait Almalek, bigarrentzi joan agoien, eta 7-8 minutu atera nizkion, ez da, goien orduan, abantaila handia zen, indarrak aipatu den bezala ondo gestionatuak neramatzan, eta, agian lasterketako unerik gozoenak falta ziren, ez da. Pixka bat indarrak gorde, ondo jan eta edan, eta helmugara iristea alik eta hobekien, ez da. Zoritxarrez, behin rebenton edo gaino hori hartuta, bandik 2-3 kilometrora, lasterketaren erdialdean, ez da? 22 garren kilometroen inguruan. 22-23 garren kilometroan, 2 ordu eta erdi edo eramango genituen. Eta elur gune ugari pasak genituen ordura arte, non elurra oso biguna zegon, bezperetan eta aste santuan orduan ere hegohaizeak gogor jozuelako, eta orduan belaunar arte edo une askotan sartu ginen, ez da, elurretan. Eta, erorketaren gune hortan, zoritxarrez, belaunera sartu beharrean, besoetaraino, ez da, bularren sartu nintzen, hola iriki nituen besoak, nik usteet, buruan dudanez, eta ezkerreko sorbalda luksatu edo hautsi zenean, gora egin zuenean, ziplo erori nintzen, ez da, aitzulo oso handi batera, gero jakin genuen, ez da, 15 metro zituna. 15 metro, eta erorketa hori nola gogoratzen duzu, goitik berako erorketa hori? Benetan luzea egin zitzaidan, ez da? Gero, hausnartu ezkero, 15 metro azkar egingo dira, pentsatzet, erorketa batean, ez dira segundu gari izango, baina niri izugarri luzeak egin zitzaizkien, ez da? Iluntasuna zen, ura bazela jakitu nintzen, eta noiz bukatuko nuen ez nekin, ez da? Pentsamentu nagusi izan zen, hain luzea izanik, itxasoan bukatuko nuela, ez da? Ez dakit urarekin erlazioan edo zehorrek zerrekin. Erorketan ninduan bitartean itxasoan amaituko nuen pentsamentu hori etorri zitzaidan, ez da? Behin lurra jotakoan, jabetu nintzen nun negoen, zeba ordura arte banekin banindu ala nun baiten, baino gaien nintzen izan, jabetzeko zehar izen gertatzen, eta gora begiratu, eta hori, jabetu nintzen aitzulo batean nengoela, non argia oso zurrun ikusten zen, eta oso txikia, ez da? Hor ikusten ari gara zuloa, ez da? Hori da, bai. Hori da sarrerako zuloa, lasterketan elurtua egon dena, eta hor, handik 5 hilabetera edo bisitan jun nintzen, eta, han ateratako argazkitxoa da, ez da, metro eta erdiko zulo beltz bat, nahiko zilindrikoa edo borobila, eta egia da, lurra jotzen duen arte, 15 metro, zilindro baten modukoa dena, ez da. Gero istripuan nik ez nuen apenas baztarrik ikuitu, nahiko zuzen erori nintzen, tibian zuloren bat banuen, buruan 4-6 puntu eman zizkidaten, baina urratu gutxi nituen, ez da. Eta behin area bisitan junda gero, egia da, oraindik ere miraria handitu egin zela, ez da. Oso zaila ikusten nuelakoan argiarekin eta frontalarekin begiratuz, urratu handiagorik ez egitea eta gorputza txikitu ez izana, ez da. Eta zu behin bera erori eta jabetu zinenean bizirik zeundela, ongi zeundela, ez da? Nola reakzionatu zenuen, zer egin zenuen, nola kudeatu zenuen momentu hori? Hor momentu gogorrak izan nituen, ez da? Lehenengo jabetu nun negoen, ez da? Eta konturatu nintzen segituan ezinezkoa zela handik ateratzea, ez da? Ura erortzen zen, ur izoztua, elur ura edo elurra birrintzen ari zen ura, 2-3 gradutara eroriko zen, eta gainera erortzen zitzaidan ur jauzi bat bezala.
Eta gora begiratu eta urrun ikusten zen, beso bat puskatu nuela segituan jabetu nintzen, zeba zintzilik nuen, esternoiaren parean edo, eta ez nuitzan gai mugitzeko ere. Eta pentsamentu negatiboak etorri zitzaizkidan, ezta, jabetu nintzen bertan geldituko nintzala, ezta, denbora kontua izango zela. Zu pentsatu zenuen hor bukatzen zela dena? Bai, egia da zaila da esatea, baina nik uste dut heriotza onartu nuela, ezta. Uste dut ez nuela asko sufritu, berau onartzean, bai triste jarri nintzen, familiak ideak oroitu nituelako, ezta, seme alaba urte batekoa nuen txikiena, besteak 7 eta 4 urtekoak, eta hiru seme alaba itarik gabe hain gazte uztea eta olako istripu baten ondorioz, gogorra izango zela beraientzat. Topatuko ninduten ere zalantzak banituen, lehenengo minutu horietan, ezta, agian aita desagertu, noizbait topatuko ziatela bai, baina momentu gogorroiek izan nituen, ezta. Eta maite dituzunak gogoan izan zenituen, ezta, horiek etorri zitzaizkizun lehen bizigura. Segituan bikotearekin ere adostuan eukan, noizbait ez ze gertatu ezkero ezkon paperak edo egin behar genituela, eta horiek ere egin gabe nituen, beraz tristura hori ere etorri zitzaidan, ezta. Eta momentu batetik bestera, arlo negatibo hori eutzi eta bizitzari eusteko grina etorri zitzaidan, ezta? Estrategia bat pentsatzen hasi nintzen, ezta? Nola handik irten, o nola gutxinez iraun denbora bat, ezta? Eta zein zenuen? Segituan jabetu nintzen, bide honean nindoalani, edo nera katxa ezela izan, ara erortzea. Eta orduan, superbibentzia horretan desio ez dut esango, baina egoistaki begiratuta, bai jabetu nintzen urrungo kolikaraliak ere eroriko zirela, ezta? Eta orduan, arlo positiboa hor hasi nintzen ikusten, ezta? Laizter eroriko dira besteak ere, erorketan, hilotz gertatu ezkero, haien, ez dakit, xira, janaria edo izango nukeela, aurrera egiteko denbora gehitxo batean, eta bizirik eroriko balia, agian min hartuta, baina gutxinez temperatura bigorpuk denbora gehiagoz mantenduko genukela, ezta. Lehenengo islada hori izan zen, nahiko egoista, hemen nola... Haze pentsamenduak, ez? Bai, gogorrak, egoistak, eta agian... Zema gradu zeuden, une horretan? Kanpoan pentsatze 4-5 gradu egongo zirela, eta barruan, ez dut, hotz gehiago egongo zenik pentsatzen, baina, ura oso hotz egon. Eta ni ere minez baino gehiago hotzez hasi nintzen, ezta? Segituan jabetzen, hotzez hilko nintzala eta denbora kontua izango zela, ezta? Horru ere egiten nuen. Oihu egingo zenuen? Bai, hasi nintzen oihu egiten, jabetu nintzen denbora beste lasterketa batean murgildu nintzala, ezta? Epe luzeagoko lasterketa batean, gorpuak zenbat irauten duen ere inoiz pentsatzen ez nintzalako jarri. Eta orduan, estrategia izan zen, ahalik eta energia gutxien gastatzea, ezta? Janaria bai nuen, aurreko habituallamento batean bikoteak emana, banituen 4-5 gel edo 4-5 barrita, eta haiek denboran zehar banatzea erabaki nuen. Eta jaten hasi, xira jantzi, horru ahalik eta ere gutxien egin, eta energiak kudeatu, ezta? Neuzkanak banekien denbora luzez ez nuela iraungo, baina horru egitea zen, ezta, baliabide bakarraz edo jendea erortzea. Konturatu nintzen denbora aurrera zijoan einean zela ez inor erortzen eta ez inor konturatzen, nire horru ez. Atzetik zetozenak konturatu ziren? Bigarrena, hirugarrena? Klaro, nian minutuak luze egin zitzaizkidan eta denboraren nozioa ere galdu egin nuen, ezta, erlojuare puskatu eta erori erlojuri gabe gelditu nintzen. Eta ikeragarri luze egin zitzaidanean, hasi nintzen irtenbide bakarra gora jotzea zela pentsatuta eskalatzen edo... Beso bakarra zenukan. Bai, palpatu nituen, iluntasunean nengoen paretak, eta eusleku batzuk bat zituela jabetu, eta gora egin nuen, ezta? 6-8 metro igo nituen gora. Esku bakarrez badakit ezkerrak ere behian gerrialdean zehozer eusten zuela. Eta behin ja altura hori irabazita, han eskailtxo bat edo koskatxo bat topatu nuenean, 15 zentimetro hogei baino gehiago ez zituen izango, ze gero oroitzapenak badet, hankak aldatzen dituela, oinak aldatzen dituela, koska horretan, beraz haundia ezen, gero konturatu nintzen zuloa bisitatu nuen ere txikia zela.
Eta gehiago enitzen ausartu, ezta? Goien ja ikusten nuen, harria beharrean, buztina, lokatza, irristakor, edo oso... Zaila ikusten zenuen gora zaila, edo edo zinezkoa, eta bera begiratu ere, eta banekien, 8 metrotatik erori ezkero, agian aurretik euki nuen sortea ez nuela eukiko, ezta? Orduan, han gelditu nintzen, han manta termikoa jantzi nuen, manta termikoa jaztearekin batera txilibitoa ere erori zitzaidan, derrigorrezkoa genuen txilibitoa eramatea, baina zori txarrez, bat jaztearekin... Txilibitoa izango da, soinu ateratzeko, ez? Soinu ateratzeko, eta besteek agian errezago entzungo zidaten. Azkenean laugarrenak, bai? Laugarrenak ikusi entzun zintuen. Bai, bigarrena eta hirugarrena, edo ni behian negoela, edo ez nituelako pasatzen, eta erori ez zirelako ez nituen entzun, eta laugarrenak bai entzun zidan, ezta? Hankapausuak ikusten edo entzun, edo ez naiz gai, ezberdintzeko, zer... Sumatzen ziren han betik? Bai. Pasatzen zirenean? Bai, ze horru eginda jabetu nintzen, hori, laugarrenak entzun zidala, ordurako ja minutu sorta bat pasegia izango zen, eta ari, esan nion, zuloan nengoela, jokin nintzela, eta sokak beharrezkoak zirela, ezta? Uste gabean, hitz askorik egin gabe, ni jabetu nintzen, zein zen bera, eta hitzeren bat egingo zuen, desagertu egin zen, ezta, eta ezen gehiago bueltatu, ezta. Ondoren jakin nuen, helmugara iritsi zela, 3. egin zuela, eta berarekin elkarrizketaren bat edukita gero, bere jokaera txarra edo ez egokia gutxinez esan nion, nire ustez ala zela, ezta, lehenik eta behin, ez beharrean dagon edozein, bestu egin behar delako, batipat, ezta. Eta berak, aurrera jo zuen eta punturen batean abixatu zuela, ezta, esan zuen. Nikan kriston tristura eta bajoi hartu nuen berriz, ezta, berriz ere bakardadean eta inor kontakturik gabe gelditu nitzelako, baina, alde positiboare ikusi nion, jende handik pasatzen ari zela edo esperantza eman zidelako, orduan han gelditu nitzan. Uso puesto batean usoen zai iztariak egoten dian bezala, kikilduta noiz berriz ere sumatuko hankasoinu horiek edo itzal horiek. Eta zorionez, 5., 6., 7. ohartu ziren? Hori da. Geratu ziren, eta horietako bat hemen dugu, paso emango diogu. Gurekin dugu Sergio bera ere mendi korrikalaria da, 2018ko apirilaren 7 hartan Kabraleseko mendi maratoia ari zen egiten, baina lagunaren bizitza salbatzeko lasterketa batean sartu zen bapatean. Gurekin da Sergio Aramendia. Kaixo, Sergio. Arratsaldeon, Sergio, ongi etorri. Sergio, dena ari zen kontatzen, oso ongi ari zen kontatzen. Iritsi gara orain zuen puntura. Zuek iritsi zineten, lagundu zenioten. Nola iritsi zineten? Ze gertatu zen? Lehenbiziko uneaiek nola gogoratzen dituzu? Nola, iritsi ginen 3, 5., 6., 7., eta ikusi genuen zuloa. Uste dut, gortu zarete zenbakiarekin, zen 5. gelditu zen, 4. joan zen, eta 5. gelditu zen, eta gu iristen ginenean, zegoen egiten zeinuak eta gelditzeko zegoela hemen jokin, eta hurbildu ginen, zegoen zulo txiki bat, justo gorputzeko tamaina, eta zegoela jokin sartuta. Hasi ginen oiuka hitz egiten berarekin, eta zegoen oso beldurtuta, eta hori, ez joateko hemendik, zen aurrekoa joan zen, eta hori, geltu gehien hori hitz egiten, ematen animoak, eta hor. Eta zuek nola jabetzen zarete? Hain zulo txikia izan da, ezta? Hainbeste metro bera egon da, berak aipatu du metro batzuk gora eskalatzea lortu zuela, behar bada horri esker, entzun egin zenuten, zuloa ikusi zenuten eta susmatu nola izan zen hori? Eske, 4. joan zen, eta 5. gelditu zen, justu zegoena gure aurretik, gelditu zen.
Eta Entzun egin zuelako edo? Entzun egin zuelako, bai. Orduan iritsi ginen gu berehala, eta ja esan zigula zegoela hor, eta ja laurok elkartu ginen, animoak egiten eta ni lehenengo ideia zen, kendu Lurra edo zuloa onditu, hasi nintzen, zabaldu nintzen, beraiek heltzen hankatik. Eta barrura sartzen saiatu zinetan? Asmoa zen hori, hasi nintzen kentzen elurra, erortzen zen bera, eta ikusi nuen sokari gabe edo ezinezkoa zela. Orduan, aldatu genuen ideia, eta hori ezin zen. Orduan, ginen mugikorrari gabe, beharrezkoa esalako, eta urrengoa iritsi zela, 5 minutu beranduago edo, horrek bazeukan mugikorra. Orduan, mugikor horrekin batek hartu zuen eta joan zen koberturaren bila. Eta ditu zuen 112ra, eta hori, esan zuten etorriko zela 15 minutu 20 inguru helikoptero bat Gijon edo Biedotik, eta hori gu hori itxoiten ezin genuela zer egin. Momentu gogorrak dira horiek, ezta? Bera zuloan zegoen, zuek goian, ezin ezer egin, baina konpainia hori, ezta? Animoak aipatu duzu. Ze elkarrizketa izan zen dituzten momentu horretan? Zer esaten zionetan Jokini? Nola zegoen? Nola sumatzen zenuten? Animoak, batez ere, animoak hori, ez konorteaz galtzeko, hitz egiteko denbora guztian, ez lasaitzeko, igual berriz erortzeko, eta ez dakit, hori, animoa familia gogoratu, horako gauzak, animoak, eta hori, hau geldituko dela anekdota batean. Eta horrelakoetan, uste dugu humoretik ere pixkatxo bat heldu zeniotela, ez da? Bai, gogoratzen naiz ere, behin esan niola, ea helikopteroan ibili zen, eta esan zidala ezetz, eta esan nio, begira, gaur montatuko zara doainik, eta hori bera, kabron, ez dakiz, hori, nahi genuena zen, denbora guztia hitz egiteko, eta egoteko aktibo. Hizketan mantendu, ez da? Bai, hori da. Jokin, zu hor lur jota, negarrez egongo zinen, esperantza nola zeunden momentu horietan? Ni hor benetan negarrez ordu hasi nintzen, ezta? Agian jabetu nintzanean irteteko baliabideak iristen ari zirela, ezta? Ordura arte gogoan dut ez nuela negarrik egiten, triste bai eta penatuta ere bai, baina negar gogor egiten jabetu nintzenean goien kontaktua lortu nuenean hasi nintzen, ezta? Eta denbora kontua zen, ezta? Esaten zidaten abisua emana zegola, nik entzun ere egiten nuen helikopteroa, gero zoritxarrez iriste ez bazen ere, beraz desio amets horiek gertu sumatzen dituen eta soinu horiek gero desagertu egiten ziren, ezta? Nik uste dut 3. entzumenean edo ja iritsi zela, arazoak ere izan zituen, aterrizatzeko, ezta, hasi ziren leku batean, eta uste dut, elurra edo mendi malkarra atxua delako, gorago gelditu behar izan zutela, eta gero, luze juntzitzaidan, ezta, han itxarotea, egia da beraiek saiatzen zirela, momentu oro hitzen komunikazioa mantentzen, baina, nik bi alderdi horiek, ezta, batetik negarra, eta bestetik, kontakeriak eta esaten dituela ere gogoan dut, ezta. Eta behin ja helikoptero iritsita, suhiltzailea jeisteko zai, ezta? Ilusioa edo argia ja nik uste nuen, ezta? Egia da, momentu hortan mareatzen hasi nintzala, ezta? Hori izango zen zorabiatzea esan duzu? Hori izango zen Sergio zuek nahi etzen utena, ezta? Hitz egiten ari zinetenean eta animoak ematen ari zinetenean eta bera ez zorabiatzea, etzedin erori gehiago? Claro, hori zen ideia, zen bera relajatu zuen pizka bat, iritsi ginenean alde batetik lasaitu zen, baina hori ere geneukan beldurra, igual lasaitze horrekin edo gorputza lasaitzen bada, igual erori daiteke edo hori zen guk ez geneukan. Eta horretorri zen, medikua, laguntza nola joan zen hori, nola atera zintuzten
Bai, suhiltzaile bat jetxi zen, ezta, arek lasaigarri bat edo injektatu zidan, egia da. Eta, igotzeko edo triangulu bat edo arnes baten modukoa sartzen ikeragarri sufritu nuen, sorbaldatik sartu behar nuelako, zintzili nuelako, eta arnesa jartzeko sorbalda tira itxezielako, han ikeragarri sufritu nuen, eta gero irteera, ez da, ohatzen naiz nola bularrarekin edo elurra edo zuloa zuzen ez egon, eta orduan enpotratu egin zidaten, ez da, elurraren kontra, eta esaten nion, hori, jeisteko berriz, ez nitzala pasatzen, eta horrelako buila batzuk eta egin genitunan. Eta gero egia esan, agian energi zuztu nitzalako, lasaitu nitzalako, edo bizirik nitzalako, ez dakit konortea galdu nuen edo ez, baina baditut ordu batzuk, oroitzapenik ez dudana, ez da, ez helikopteroaren sarrera, ez ospitalera ingresoa, ez beraiek nola kamilan ematen didaten, ez da, guzti hori galduta dut. Hipotermiak ere izango zuen zer ikusia agian? 31 gradu inguru harrapatu zintuzten? Bai, oso gorputza hotz egon, ez da, 31,8ra, uste dut lehenengo helikopteroan sartu nitzanean, ez da, giltzurrunak eta gibelak ere ondorengo analisietan eta nahiko minduta azaldu ziren, eta hotzak ere, ez dakit, lasaigarriak, hotzak edo bizi nahi horrek eta lortu izanak karri zuen, ez da, konorte hori galtzea edo gutxienez oroitzapen horiek ez edukitzea, ez da. Sergio, bukaera polita izan du historio honek, ez da? Azkenean dena ongi amaitu zen, eta zuei esker, neurri handi batean. Bai, eskerrak, ez. Ze ikusita nola zegoen zuloa eta hori, gutxienekoa izan zen, ez. Bere momentua pasa ditu, seguro, geroago, baina bai. Azkenean guretzat, ere posa handia han egoteagatik eta laguntzagatik algenuena egin genuen. Eta laguntzen gelditu zinetenak, gero amaieran, denak elkarrekin iritsi zineten helmugara, badugu argazki bat, badugu irudi eder bat, hortxe ikusten dugu nola sartu zineten denak batera. Jokin, horiek dira zure salbatzaileak? Bai, alaxe da. Boskote hori bat falta da, Madridlar bat, David edo, laguna dudana, aurretik ere ezaguna nuen. Eta berak esaten zidan, ez da, bera ez zela gai izan, beraiekin jisteko, ez da, hori txaldeko 6-ako 7 izango dira, ez da, ordu batzuk beranduago, korrikalaririk ez egoenean. Eta, askotan eskertu diet, nahi bezain guztietan seguru ezetz, baina bai, beraiek dira, ez da, nahi indarra eman zidatenak, eta zorionez lasterketa alde batera utzi, ez dela erresa izaten, ez da, momentu beroak dira, pultso altu doa, helburua errendimentua, helmuga, emaitza lortzea izaten da, eta, erabaki honak hartu zituzten, ez da, lasterketa bat utzi eta beste batean murgiltzea, ez da, kide, aurkari edo lagun baten bizitza salbatzen lasterketa berri bat ekin zioten, eta nik uste dut edozein garaipen baino gehiago ospatuko dutela edo baloratuko dutela, ez da, egin zuten lana. Jokin, eta orain berriz dortsala jantziko duzu? Zure herrian, gainera, Urnietan? Bide horretan goaz, ez da, 3 urte pasa dira, atzo bete nituen 3 urte, eta 3 urte egia da uste baino gogorragoa joan direla, ez da. Hango lesio fisikoak nahiko azkar edo gainditu nituen, ez da, baina, estresan sortutako estresak edo egoera latzak, egia da lesio neurologikoak utzi dizkidala, ez da, eta nerbio optikoan degenerazio bat, arazo potolo batzuk sortu zitzaizkidan, handik 6 hilabetera, bista galdu nuen, eta luze jundira, ez da bakarrik izan sorbaldak, aginak, orkatilak eta konpontzea, baizik eta buruko asuntoak izan dira, ez da. 3 urte oso gogorra hauen ondoren, nire amets edo obsesio ere bihurtu zen, lehen egiten nuena egin nahi nuela, eta dortsal bat jaztea edo berriz ere konpetizioan murgiltzea nuen helburu. Zorionez azken hilabetetan korrika egiteko gai naiz, eta
hortan nabil, buru belarri agian behar baino gehiago sufrituz eta gorputza gehiegi zigortuz, baino gertu ikusten nuen, lasterketak gutxi daude, zoritxarrez, gauden egoeran COVID pandemia garai honetan, eta maiatzan Dortxala jazteko izen emana dudanez Jaenen, aurretik herrian zeozer egitea bururatu zitzaidan. Urnietari eskerronez, jasotako maitasuna itzuli nahi diozu? Alde batetik bai, familia, lagun, herritarrak hor egon dira, 3 urte gogor hauetan, herritarrek ere merezi dute, ikustea, esfortzu eta lanaren poderioz gauzak lortzen direla, eta nik lortzeko bidean naizela, eta altxorrak ere baditugula, herrian, eta zero beto, naturak eskaintze dizkigun mendi eta herrian ditugun altxorroik Euskal Herrira, edo gutxienez ikuslegoei jakinaraztea hor daudela, altxorroiekin batera, ni ere, berriro ere, korrika egiteko gai naizela adieraztea. Lehen esan duzu, berantzeun dela paperak egin gabe zenituela eta gogoratu zinela, egin dituzu? Irten eta aurrenekoetako akordioa alkatearekin paperoiek egitea izan zen, eta apirilako 20 batean, handik 13 egunera sinatu, eta nolabait egin genitun paperak. Alkatearekin eta bikotekidearekin, noski? Hori ja adostu genuen aurretik. Berak nola ikusten duen orain berriz Dortxala jaztearena, hori... Bueno, berak ere egia da, agian ni baino gehiago sufritu duela, prozesu guzti honetan, baina, bueno, egoak hor utzi dizkit, zabalik, eta nahi dudana egiten utzi dit, eta momentu honetan ere, agian ez da erabaki hoberena izango, seguru min hartzeko aukerak asko handitzen direla, konpetizioan, eta berak ez duela oso gustoko izango hori, baina, bueno, ni pozik ikustea eta ilusioak betetzeak berari ere ilusioa egingo digo, eta bueno, hortan dabil, inoiz baino gehiago gaine lankide moduan. Jokin, Sergio, mezuak iritsi zaizkigu, mezu asko iritsi zaizkigu, 3 aukeratu ditugu eta 3 irakurriko dizkizuegu, bai? Lehendabizikoak dio, benetan miraria Jokin latza izan behar du behera erori eta bilatuko zaituzten jakin ezin hori izatea. Berriro jaio zarela badirudi, aupa eta aupa erreskatatu zintuena ere bai. Bigarrena, zorionak Sergio, Jokin salbatu izanagatik lasterketa bertan behera utzita, benetan zorionak. Eta 3. bat, betirako arrastoa utzi dizun bizipena, oso pozik gure artean jarraitzen duzulako, aupa Jokin, zorionak. Hau ere bada mendia, ezta? Bai, eta bueno, mendia eta laguntasuna eta elkartasuna, ezta? Egia danik aurretik ere maitatua sentitzen itzen eta geroztik are gehiago, ezta? Eta, bueno, beraien hartutako erabakia eta ekimena eskertzekoa da eta zoriontzekoa. Eta lagunek eta ikusleek bidaltzen dituzten mezu hauek ere ongi etorriak izaten dira, ezta? Animoari usteko eta bide gogor honetan aurrera egiteko. Jokin, askotan hitz egingo zenuen boskotearekin, seikotearekin, Sergio ondoan duzu, zer esan nahi diezu denei? Eta Sergio hori zer esan nahi diozu? Batipat eskerrik asko, ezta? Beraiek behin da berriz esaten dute ez zutela beste zer egin behar zutena baino, ezta? Baina, bueno, han egotea eta erabaki zuzen hartzea ez da beti erresa, eta, bueno, egin zutena egin arren zoriontzekoa da eta eskertzekoa, ezta? Ni hemen nago batipat beraien esku hartzeagatik, eta hori inoiz ez zaitaztuko nahi eta seguruna berai ere ez, ezta? Sergio, Jokin, mila esker gaur hemen izatearren eta zuen testigantza kontatzeagatik eta zorionak guztiagatik.